Esan bezala, Elgetara etorri gara, Jon Anduzan azkenengo liburuan berri jakitera, eskuartian daku Luaren itzala, 2019-tik lehenengo liburu argitaraketan dozuna, denporatxo bat pasau da, ezta, Jon? Bai, kuriosua gainera, azkenian, izurrite hori hasi zanean, ez da 2008an, pentsaizu danok etxera sartu ginen, eta jente askoak esatea baina ez, iraz joko denpora asko dituko zu, ez da, irazteko eta zuen gauzak itxeko. Eta niri justo kontrako gertatu baten, kostein jaten egoera horretan asko gainera, idazten hastia, ez? Eta hurrengo liburu batekin jartzia. Eta, bueno, zorionez etapa hori pasau zen, eta, bueno, lehenago berandu hau hasi nintzen barriro liburu bateaz, eta hortxe dago, ez da, gaur egun ja liburu bihurtuta Luaren itzala, eta posik. Kostau da, baina, bueno, hemen gauz barriro. Liburuan bertan, festa klandestino baten inguruan eta hitz egiten da. Ez dakit pandemia garaixan, olako gaixak asko urten zian, bai telebista, bai egunkaritan, ez dakit hori izan den zure inspirazio iturri nagusisa edo? Nagusisa ez, historiziak berez badauzka, tramaren barruan badauzka gero elementu importantiagoak, ez da? Baina abia puntua bai, neurri batian, bai, justo garai hartan, sarritxan pentsatzen eban, ez da? Ze gogorra izaten dabilen hau dana guztiontzako, baina gaztientzako igual bereziki, ez da? Azkenien zauz bizitzako etapa baten, topera bizi nahi duzuna, ez da? Eta bapatian olako goera bat, ez da? Eta bai, neurri batian abia puntu hori izan zen, ez da? Zelako utadia, azkenian gaztientzako izurrite hau, eta horren aurrian zeda benetan gertatu ziren olako gauzak, ez da? Azkenien kokoteaino jarri, muga guztiak apurtu, eta esatia, debekatuta honarren, guazen, ez da, gure gauzatxuak itxera. Eta, notiziak behar sortu ziren, ez da, hemen eta han, eta hori, nun harrapatzen zituzten, eta zegoerak sortzen ziren, ez da, harrapatzen zituzten nian. Eta, abia puntu moduan bai hartu neban apur bat, ez da, esatia, guazen hortik astera, ez da, festa klandestino bat, nun gaztiak egun batez dana hankasgora jarri nahi deben, eta ze ondorio gogorra datu zen gero, ez da. Liburu laburpen tentagarri mura zein ingozek, la jentia erakarteko Luaren itzala irakurtera? Luaren itzala kontatzen dagoen azkenian da, herri txiki baten, gaztiek erabakitzen dago egun baten festa klandestino bat ikia. Horra arte, ordoiz, ez da, animauta eta posik. Baina, festa klandestino horien, horrengo egunean, neska gazte bat agertzen da erailda, ez da. Eta hori herri txiki baten, ja berez, gogorra da, edozein lekutan da gogorra. Baina nik esango nuke herri txiki baten, normalian danok ezagutzen dugu elkar, eta horrako persona gazte bate hilda gertzia, sekulako sartakua da, ez da. Baina hori bakarrik, ze, karo, neska hori hilda gertu da, baina, karo, zein izan da, benetan, ez da, neska hori hilda bena. Eta kasu horretan be, herri txiki baten gertatzen baldin bada guzti hori, esaten duzu, seguru, hiltzaile bez hautzen duzula. Orduan horrek emuntotza da nahi beste indar bat, ez da, eta gutxi gora bera esango nauke, hori dela, ez da, tramaren historizia. Azkenian neska hori hilda gertzen da, baina gero azten da, zer guztia, ez da, mugimendu guzti hori, ez da, nor izan lote da, eta zurrumurruak, eta zorgine iza, eta bakotxak ez dakit gaur egungo sare sozialen anonimotasunetik, ez dakit norbait txola begi hartian harrapauta badaukozu, ez dakit hori leporatu, naiz eta jakinez zer gertatu den benetan, ez? Hori guzti hori da kontatzen dana, eta hori bai, azkenerako ja, guztiak puzle baten antzera lotzen die, eta ja deskubritzen dugu azkenian benetan norri izan lan, baina ordurako be oso ondorio larrisak egon dia bidian, ez? Eta hortik aurrera ez du kontako, bestela spoilerra etxeko arriskua dago. Epatu oso, zurrumurruak, zorgine iza, herri txikinetan batez be, egunerokotasunean oso, ez dakit errotuta edo, egunerokotasunean oso barneratuta duzen gauzak dira, orduan esan geke liburuak, errealitate puntu hori badakola, ez da? Bai, herri txikin perno hondi esaten da, ez da, eta neurri batian bada. Edozein moduan, zurrumurruak eta zorgine izak, nik esango nauke gaur egun batez be sare sozialen eraginez edozein lekutan diela ja arriskutsu, ez? Izan herri txikisa, izan erdi mailako herri bat, izan hiriburu bat, ez da? Ja, nolabait esateko gaur egun zaborra zabaltzia gero ez da errezagoa da. Baina lehen esan daku, herri txiki batek daukona da, hori ez, normalian danok ezagutzen dugu, onerako edo txarrerako, danok ezagutzen dugu gutxi gora bera elkarrez, eta horrek behar bada olako egoera baten, erugaten dau, gauza guztiak, anutzau, ez, estremola esan daigun, ez. Eta, bai, nik uste jokaleku interesgarri zazala olako historia bat kokatzeko, ez da. Gaztiei zuzendutako liburu bat da, ez da bakarra, ez da lehenengoa, hortan inguruan idatzi osuna.
2019an okerrezpan hau, azkenengo liburu gaztiek zuzendutakoa izan zen. Amito horretan komodo sentitu zara, ezta? Bai, nik lehenengo liburuak batez be, hau 9. da, eta lehenengo liburuak oso garbi eukinean gaztiak baino, nerabe gazte mundu horretarako idatzitza ziala. Eta hola pentsauta eta hola inda, ezta? Gero horrek behar badakarri da, nire literatura asko lotzen dela gaztiekin, edo ez dakit zergatik zorionez kasunetan, gaztien artien arrakasta gehiago eukitzen debela, ez? Eta neurri batian, nik esango nuke lua, bai, bada gaztientzako idatzitako novela bat, batez be gaztiak dielako protagonista nagusiak. Baina gero beti gertatzen jat esaten boste, ze adinetarako da, nik esango nuke 14 urtetik gorako edonorrentzat, bai? Ze azkenian nun jartzen duzu muga. Nik esango nuke lua misteriozko novela bada. Eta misteriozko novela bat ondo landuta badau, eta benetan trama interesgarri bat baldin baduka, uste dut ez dagoela adin mugarik, ez, hori irakurtzeko. Eta, de hecho, kuriosua da, baina egun hauetan iritsi jaten lehenengo komentarixuak, lehenengo mezuak, iritsi dienak esan ez zu, irakurri dut liburua eta hau, eta gustau jate edo ez, hainbeste edo hau bai eta hau ez, gehienak izan dira nire adineko jendia eta ni baino heldu hauak bai, ez. Horten argitaratutako liburua, pentsaren dute promozio lana tokaiten dela jaitea. Horretan gabiz, zemuz daia promozio lan hori. Bueno, norbera gure dagoena baino flojotxu dago, ez da, azkenian beti daukozue gogori, toki askotatik ditzen daben, eta horrek esan nahi dago, zarata gisa batarako zu, eta seguruenik gero liburuak ibilbide hobi auki aldabela, ez. Gehixau nahi, baina datorrenakin pozik, ze egisa zen, kostiente gara gainera euskaraz lan egiten dozunean, merkatua zein dan, herri txiki bat gara, ez gara asko, eta komunikabideak ez dira hainbeste. Euskaraz lan egiten dabenak, ez, eta euskarari jaraman egiten dotzienak. Orduan, burruki izaten da bintzat, euskarari tarte hori emoten dotzien komunikabideetan gutxienez, bintzat, lekutxo bat topatzen dozun, ez da? Zuen kasuan bezala, eta ni baskartuta, ez da? Baina inbiarreko gauzia da. Promozio lana tokatzen da, jentiak anime jendan irakurta, baina ez dakit joan handu ezakon eskuartian, buruan, papelen baten idatzia, ja hurrengo pausuak, hurrengo liburu bateri begira, zehozetan hasila dagoen. Bai, banabil. Esan dut lehen, sasoi batien honitzen, eta kasik urtebete juntzan, ez ebala, ez da parrafo bat idatzi. Ez nekizien, oso galdutan enguen. Baina, sorionez, hortik esan dugun iluntasun horretik, tunel horretatik irten itzenean edo, bai luarekin gozatu ineban. Eta barriro deskubriru nauen, historia kontatzea benetan guztu bete jatela. Eta jokorako prest, eta jolasteko prest egon biasa beti, eta saiatu. Eta hori, batzutan urtetzen dira gauza politak, eta beste batzutan bihar bada ez, baina hori da gure bizitza eta gure jolasa. Ez dakit aipatu zuen eskuartien dagotzen horren inguruan zer aurreratu zeken, edo ondiokan sekretu more txikon? Bueno, ez nahiko aurreratuta dau liburua, ez da, eta ja, de hecho, azkeneko ikutuak emoten abil, orduen ez da gauza bat esan ez, azten dabilen proiektua da, eta oraindik ez dakit oso ondo zer dibuzdan, ez? Beira, nahiko liburu orain arte idatzi dituanarekin konparauta nahiko ezberdina tematik aldetik, eta adibidez, labur esan da edo, konta nahi da bana liburu horrek da, azkenian Euskal Herrian bizi izan dugun azkenengo 100 urtietan bizi izan ditugun violentzia ezberdinen laburpen bat edo, ezta? Hasi Elgetan bertan, Intxortan, 1997an, ezta, Gerra Zibilarekin, eta gerora etorri ziren guztiak, ezta? Etaren jarduna, ez dakit, estatu terrorismoa, galarekin, eta ondino be, orain dela ez dakit zenbat urte badirudi hori amaitzu zala, baina ondino be hor da, ez da hainbat eta hainbat ondorio, ez da horre maigainean, ez? Eta hola tontamentian, Euskal Herrian, kasik 100 urteko violentzia epe bat bizi izan dugu, ez da? Dana zaku berian sartu ezkero, osea, Gerra Zibila, Frankoren diktaduria, hori gero etaren sorrera, estatuaren orduan, hori guzti hori saiatu naz liburu batian batzen, eta, bueno, a ber, portu honera iristen den. Jon, mila esker, adiadi jarraitugu datorren liburu hau noiz urteten den, zemuzko arrakazta egiten dauen, luaren itzala honen mura arrakazta egiten dauen, mila esker guri jasoteatik, eta gu jentiari esan, eskuartean dakun luaren itzala hau irakurtzeko animetera.